Bengoetxea kalean du Tomasek bere estudioa, eta bertan margotu ditu Donostiako urrezko danbor guztiak, 64 guztira. Urte batzuetan bat baino gehiago banatu baitira. Aurrenekoa 1977an pergaminoa bakarrik izan zen eta Tomasek kontatzen digunez, Manuel Bastos medikuak unkituta negar eta guzti egin zuen jasotzerakoan. Entonces el hombre cuando lo entregaron el pergamino se puso a llorar, pero como un niño. Y claro, ves un semejante altura, todo emocionado. Urrezko danborraren gainean marraztu eta letrak margotzea ez da erraza. 5 egun behar ditu eta aurretik larrua alkolarekin oso ongi garbitu behar da. Zailena, Tomas Hernández Mendizabal, artista donostiarrak adierazten digunez, letra, orla eta ezkutuaren artean oreka gordetzea da. Eta saritutakoaren izen abizenak luzeak badira, horrek erabat baldintzatzen du dekorazio guztia. Concretar bien los tamaños de todas las letras, porque tienen que ir muy justas, tenemos poco sitio. Aurten, izen bat eta bi abizen luze daude, baina Tomasek berriz ere urrezko danbor ederra lortu du.